Gugatoz Errioxatik, Euskal Zortzigarren Probintziatik, Logroñotik zehazki, ezagutu ginen, adanok, zeniceroko euskaltegi izan, eta erabaki gendun, hasi behar zela zerbait mobitzen gure aldarrikapenak, Errioxa onartzeko Euskal Probintzia bezala, eta erabaki ginen hori teknopopan bitartez eitxea. Eta hori, 2015an, hortik ona, bi demoetara ditugu, eta hemen gare. Teknopop sinfoniko, azalduko nuke. Ez dakite norbetxek nahi daben gehitu zerbait hemen nion duan Tolosa eta Mikel Goñi. Mikel Goñi. Sint pop, ez folkloriko, hori hasieran hori esan ginuen, baina, bueno, teknopop sinfoniko be ondo dago. Bai, azkenean, zehatzen gana itxen base batzuk gure kapazitateen arabera, pixka dantzagarrixak eta letra ironikoak egin, beti humoretik, eta denbora bat pasatu. Moskortzeko? Gratis moskortzeko, lagatzen dozkuen enean behintzat, eta bebai daukogu esperantzia, oindik ez tan gauzatu honek lagunduko oskula geixo ligatzen. Eta bai, orokorrian bi helburu horrek diola geixen motibatzen dozkuenak.